Kaixo, ni Aitor, Eta ni Beñat naiz, eta auzolanean ekin proiektua jarri dugu martxan. proiektu hau gizartea edo ingurumena eraldatu nahi duten pertsonentzat zuzendua dago. Proiektuaren lehenengo fasean gida praktiko bat argitaratu dugu, bai euskeraz eta gaztelaniaz, eta guztiz doakoa da. Bigarren fasean, proiektu komunitarioak aurrera eraman nahi dituzten pertsonentzat tailer bat antolatuko du, baita ere daukaten proiektua berdiseinatu nahi duten pertsonentzat ere. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren diru-laguntzari esker, bai gida inprimatu ahal izan dugu, web orria sortu eta tailerrerako materiala erosi ahalko dugu. Espero dugu honen bitartez datozen urteetan proiektu asko sustatzea eta bai Gipuzkoan eta bai beste lekuetan ere. Eta beno, 2023ko martxotik aurrera, web orrian bai gida eskuratu ahalko duzu gazteleraz eta euskeraz, edo tailerrera izena eman. Eta hori zen guztia. Mi esker.